Ekainaren 21-tik irailaren erdialdera arte mediku kontsultategien irekiera egunak nabarmen murriztu dira, Osakidetzak ezohiko neurriak hartu ditu eta horrek esan nahi du herri bakoitzeko kontsultategia astean behin bakarrik egongo dela zabalik. Beraz, kontsulta presentzia behar duten herritarrek egun horretan zabalik dagoen udalerrira joan beharko dute. Gautegi Sartako udalak eta Arratzu, Busturia, Elantxobe, Ereño, Errigoitzi, Forua, Kortesubi, Ibarrangelu, Mendata, Morga, Munitxibar, Arbatzegi, Gerrikaitz, Murueta, Muxika eta Nabarnisko udalek arreta duina bermatu nahi dute euren herritarrentzat, batez ere adinekoentzat, haiek joaten direlako gehien medikuarengana. Horregaitik, mediku kontsultategiak irekitzeko irizpideak berrantolatzea eskatu diote Osakidetzari. Ambulatorio medikuen berrantolaketaren ondorioz, ekainaren 21-tik irailaren erdialdera arte 4 kontsultategi talde sortu dira, mediku eta erizain batekin, eta asteko egunaren arabera zentro mediko batean edo bestean egongo da.